transmisión. Eta teorian zuzenean gaude, a ber, ondo den ikusten den, konprobatuko dugu. 2 minutu lehenago, ze ondo sinkronizatuta joan nahi zen. Amatxu maitea. Eta teorian zuzenean gaude, a ber, ondo den ikusten den. Vale, kalitateak, bale, 1080 ikusi dezakezu, eta ondo sinkronizatuta primera. Vale, kaixo lagunak hemen gaude bueltan berriz ere aspaldiko partez. Kerbal pizkatekin, askanaldi honetan egun hauetan egon naiz pizkat gogoekin, baina askanaldi ez dut egin egon naizela gauza batzuk egiten, eta bar. Eta, gaur etorri naiz ja aitarekin joan naiz jatera kanpora, eta bar. Eta esan dut, mekaguen dio, egin behar dugu zeo zer, la hostia. Continuar guardado, G, Space Program, ikusiko ez duzuela errekonzituko pizkat aurraratu egin dudalako. Ea kargatzen duen gozat behiratuko dut, bueno, Twitterren botako dut. Botako diotortik argazkia mugikorraren bidez. Dida batetan, bale, segundutxu bat, mesedez. Twitter kargatzen dian, eta bar, bueno, ikusten duzunez diru desente jeitzi zaigu. Bueno, orain erakutsiko dizu zer egon naizen egiten egun hauetan, eta bar. Bale. Odiogu berria gehitu, berria, kamera, kargatzen duen, bai, permitir, hacer fotos, etcétera, ánimo, eta espero dut ondo ikustea. Piskat ilun, baina, bueno, balio zait. Bueno, zindizuet jarri hori bai linka Twitterren, baina, bueno, nire kanala, ja, veteranoak zareten hok, ezagutzen hau zuezo garen, eta egizuen non dagoen, nola tupatu, youtuber, Rautek Liam, edo buskatu Kerbal Space Program euskeraz, eta bukatuko duzu topatzen, oso erreza, bale? Bueno, zer egon gara egiten, edo zer egon nahi zen egiten azken egun hauetan. Igual, honetan ez da izan? Honetan ez da izan, bale. Bale, honetan ez da izan. Bale, orduan izan da beste partida batetan. Bale, orduan eman segundu bat, pentsatzen honetan izan zela, baina ez da izan honetan. Kagoen dio ama dena buelta rebes eta ezberdin jartzen dago beti. Hortzen ditu gauzak beti. Creeperra toki batetan dago konkretu gizo zergatik. Bale, zera el menu principal. Erratu naiz partidaz. Hori, gure partida hori, eramango dugu lasaitasunez aurrera. Baina, bueno, orain pizka bat gauzak praktien katzen joateko eta bat nik aurra buterena kargatuko dugu, ikusten duzunez nahiko aurreratua dagoela, 1.300.000 ez dakit, nahitzen Kerbalen txampona. $, Bitcoin, ez dakit ditu nahi duzuen bezala. Bueno, zer egon nahiz egiten? Gogoratuko zaretenez, saiatu ginen, aspaldi egiten, esango dut, hau, geostazionaroak diren sateliteak Kerbinen inguruan, pizkat erdiondo geratu zirenak. Gero nire kontu eta froga egon nintzen frogak egiten aratonat, eta lortu nuen dresera heltzen. Ez dakit azkenan hor geratu zen, ezen geratu edo beste partida. Igual izan zen kreatiboan, uste dut. Baliteke. Bueno, kreatiboan argazki bat bota nuen, ez baina beltxarto. Kreatiboan lortu nuen dresera heltzea. Eta beste gunean, bueno, ja duela demoratxo bat, buruan neukan ideia bat, eta hasi nintzen plan horiek aurrera eramateko. Zeintzu ziren plan hauek? Bueno, plana zen, Ilargian eta Mimusen estazio batzuk prestatzea. Bale? Hartuko genuela asteroide bat, Kerbineko orbitan jarri, badibidez Mimus hemen badago, badibidez pizkat atzerago, bale, hemendik. Eta hemendik
errekurtsoak batu, ilargietatik, bale? Egongo litzateke nabe bat, jeitsiko litzatekela ilargitara, errekurtso mineralak batu, igo, asteroidera bidali, asteroidean bentan batuko liratezke mineralak, baina bueno, asteroidera bidali, han prozesatu eta gasolin gehiago izan. Bale? Hori izan zen nire ideia tonto, baina ojo, ojo, ondo lortuta eginda, ojito. Hor, momentu asteroidetan ez gara fijatuko, kenditut banderak eta barez molestatzeko. Eta zentratuko gara ilargian. Ilargian naukan hasi nintzen egiten estazio bat, baina hilda zegoena, bale? Orduan, egin nuen nabe bat, eta eraman nuen ara, besteak beste energiarekin, ilargi hori berriz martxan jartzeko, orduan. Instalatu nion azken finan izango dana atal energetikoa, bale, izango berria, zuentzako berria da hau, ez hau ja ezaguna deko zue. Hau martxan jarri ganuen hain genuen eskaneoa ilargiari eta bar, eskane bat egin behar zeio lehenago, jakiteko nun dauden mineralak. Vale, eta honi esker, ja, hemen, energia dekogu, vale? Orduan, orain zer tokau egiten da? Bueno, orain tokau egiten da, ziurazki, horren izango litzateken orain bertan, hangarra. Vale, horretarako egingo dugun alenik eta behin da, hau, vertikalki kokatu, vertikalki noretzat, obviamente. Zer irrespektibo da galdera, hobeto esan da. Ba, ez dago, bueno, monopropelantea bai dekogu, así que ez dago txarto. Bueno, ideia da horrelako zeozer. Vale? Adibidez, bueno, ez, horrelako zeozer ez, barkatu. Gehiago mugitu behar dugu, hau, ez dakit ezatuki nola. Mira, gauz esan litzateke. Horrelako dituta hauek, ez da? Ez. Vale, hor bai. Horizontalean. Guz izango litzateke horizontalki jartzea. Vale? Hori da nire hortek adibidez. Hori da. Txe. Vale, hor da horizontal adibidez. Vale? Gutxi gora bera. Panela hau daude hor jota fogora intze bertan. Tengo duguna izango da, a ber. Horizontalki egotek ustute egon berdara. Hori da. Hortxe. Vale. Orduan, orain egingo duguna da, birau. Ze poletanen ilargia, baietz, lagunok. Baina ez gardu bez tokia. Gure vertikal puntua. Dala hau. Bale, ez galdu. Eta pizkal gehiago biratuko dut. Vale, primeran. Lehenengo satia eginda. Hau vertikal jartzen. Orduan, hemen izango dena, teorian, bizkat errez, izango dena da hemen dokeatzea, ideia, bale? Onarte oso simplea dana, baietz, lagunok. Hor arte oso simplea dana. Vale, itxuliko gara gure basera.
Eta hasiko gara gure hangarra eraikitzen. Edo hangarra izango dena eraikitzen. Nora egingo dugu hau? A ber, galdera zaila. Galdera ematu da baino zailagoa. Hangarra araño robot bat eramango dau. Edo kerbal bat. Bueno, berena robot bat izango litzateke. Baina kerbal bat pilotoa dana egotea hor, bat badago. Ez, zintxarari bi daude. Pilotoa dan kerbal bat egotea badezpadez litzateke txarto egongo. Gauzie da, hauek nahiko itxusiak direla, estekikoki kontuan hartuta gero hemen ditugu piezak. Orduan. Indoitekena da hau jarri. Atzekaldean. Orduan, aurrekaldean geratuko litzateke. Hiru ez ditugu behar. Ez, baina, claro, probado eta retrogrado izatea eta gara ondo egongo litzateke, orduan. Zesoak ere. Hauek behar ditugu. Guk hemen ditugun pilotoak ez dira integrak, ez da? Tripulazioa balneta badeko noski. Porque igual ez da ez deko tripulazio hori, guztiak hortik ditugu, porque gauza nahi kotxe egin ditut. Dirudi esarren, gauza nahi kotxe egin ditut. Claro, ez que bitu zelako pilotak ditugu. Hau arazo bat izan litzateko oraintxe bertan, guretzako behitu. Asignatu eta hortik ditugu behitu. Lau izarratako pilota dagoela eben. Adibidez, hau adibidez itxaragoa da. Jibedia dago hortik orbitando. Perdidos 0. Fin, eta nire kontratatzen kostatzen seguna, robota jarri beharko dugu orduan. Vale, hau jarriko dugu. Zaita asko gustatzen baina dagona da. Orduan, egingo duguna izango da estrukturalki hau behan egotea, bale? Itxoen, egingo duguna da bateria batzuk jarri. Bada espada. Goian beste pare bat. Eta orduan hau hemen behan. Vale? Eta hemen goian joango daia hau. Bomba. Eta hemen jarriko dizkiogu hauetako panel solar txikisak. Vale, adibidez, 6 dira. Zialde 6. Eta holan, hau guztia tontakeria dirudiarren energia estra da. Vale, orduan, estrukturala. Joango gara, ona. Hau ezin da bez oso haundia izan, arazoak emango dizkigulako. Baina, aldi berean pizkat desente izan behar da. Hangar bat behar dugu. Orduan. Haulan jarrita. Komplikatua da, horrelako zer pentsatzea. Gara, hauzten bat dut olan, pum, hemen bat. Vale, distantzia desente da, puf, nahi bat. Eta izango ditzateke horrena, hemen pizkat luzatzea, algoetan. Baina, gara, hori egiten badut. Vale, horrein kontratuko zari, pentsatzen zenaren koskan. Hau egite holan. Bale, nik hau egiten dut holan. Hain kontratzen nahi, nazio RCSak eta banon jarriko ditut.
Sereneta, hoberen izango litzateke. Orguian bateriak badaude. Printzipioz energia ez dugu arazorik izango. Begian, bekaldean, ongi egia da. Hauetako pare bat izatea. Hor RCS-ak ditugu eta hemen, honekin, RCS-ak jarri aldizkiogu. Adibidez. Tamen bazpa bestela. Vale? Orduan, orain, hemen, horretako bat, hemen, beste bat, tamen, beste bat. Onarte ondo. Ezta? Hemen arte. Kebab espaziala. Bai, horlako zeo zer. Vale, onarte dena primeran. Holan, dekoplatzeko nodo bat, kebab espazial bat, eta oso potentea dana gainera. Eta, bueno, nahiko ondo geratzen da, egia esan espero nuena, baina osko zere hobeagoa. Zeo zer itxusiagoa espero nuen. Egia esan, eta oso bat tonela pisatzen du da. Ostia, agostuta neuk, bueno, egingo ditugu. Bueno, bokaltzen ditugu bez ez da kriston galera izango. 6 tonela, tontakeri guzti hau 6 tonela dira. Vale? Nahiko ondo geratzen da. Ez nuen espero hain ondo geratzea. Hori esan beharra dago. Vale, orduan. Orain da, hau, araño eramatea. Eta posibli bada, gasolin pizka batekin bada, asko zere hobeto. Orduan, hemen egingo duguna, azken stage bat, vale, honekin, eta RCS jarriko dizkiogu, espada. Azpikaldea nora, behar joango dana koetea bera, osea, orain egiten ari naizena, edo honen azpikaldea, edo zeren azpikaldea. Jakin, eske azpikaldea zerren azaltzeko, osea, bueno, zeren azpikaldea da galdera. Zen eta douztearen azpikaldea esaten baduzu, izango litzateke orain irekitzen dena izena dala hangarra gora eramango duena. Baina, behin orbitan jarrita, onduratzen badut, hau bada, bekoa, orain irekitzen dena da. Baina, behin espazio, osea, vamos, hau bere tokian jarrita, azpikalde izango litzateke, albo hau, edo albo hau, jartzen denaren, ateratzen dena, bale, hau da azpikaldea orduan. Orain irekitzen ari gaudena, dela eramango duena, zera, espaziora. Kontratzen ere igual, orain, denbora asko pasa ostean, horrela izan da dileiak, igual, minutu batetako dileia, konpikoat izan daiteke, gure artean hitz egiteko. Vale, orduan jarriko diogu hau. Vale, eta hemen behan, jarriko diogu autope fire, vale? Pero eta magimila nahiko ondo goaz diruz, ez gaude diru asko gastatzen, horrek posten nau. Iargira goazelako bakarrik eta ez da beste munduko ezer. Jarriko dugu hau, nahiko potentea dana. Eta, abetu daukat nuklearra. Nuklearro oso ondo dago urruneko distantziak egiteko, vale? Aurrezten dizuelako pisu asko, behar duelako bakarrik, oksidantea ez du behar, bakarrik likidoa behar dau. Tordun, horrek, barkatu, nabeari pisu asko kentzen dio.
Beraz, atmosferatik ateratzeko gasolin gutxiago behar duzue, nabea mugitzeko energi gutxiago behar duzue, horrek esan nahi du gasolina aurreztuko duzuela, beraz, gasolina arrazten duzuenez, gasolin gutxiago behar duzue berriz ere atmosferatik ateratzeko. Vale? Azken finean dena da, hasieran atmosfera kontra egitea. Beraz, gasolin gehiago izango duzue, distantzia gehiago errekurrital izango duzue. Dena abantaiak ikusten duzuenez. Baina, bueno, mendik ilargira joateko hau nahiko ondo dago, nahiko potentea da. Eta bar. Bueno, orduan, par ditugu dekuplatzeko hauek. Nuklearra, ez dut behar nuklearra Apolo 13 egin nuen egiteko. Egin nuen, ez dakit zuzenen egin nuen edo nire kontura egin nuen hemen. Partida honetan edo bestean. Egin nuen, pixkat Apolo estailean, ilargira joatea, panpanan egotea, eta geroan ustea ataltxo bat, ez? Pixkat oinien hartala eta hori. Joan nintzen, pixkat antxekoa ez berdina, bale? Dago pertson batzuk hortik, jokon eta espia kontrolatzen dutela. Scott Marley eskoziarra, Matt Lowe Britania arrauztu dela be. Eta, adibidez, Scott Marley dela eskoziarra, astrofizikoa dela. Astrofizikoa? Astrofizikoa da, bueno, horreiatako movida zeo zer. Tipo horrek kontrolatzen du kerbaleta, bueno, zientzia horrokorrean pilo bat kontrolatzen du. Eta, asko daki mugita hauetaz, eta bera adibidez egin zuen ben, euneko unean Apolo imitatzea, egin daitekeela, eta ilagira joan eta itzuleta bar Apolo euneko estiloan. Benetan, bikaina hori bai, ingelesa, praktika esan behar duzu, pizkatxo bat, hori bai, jakin dezazuen. Vale, orduan, hemen, jarriko diogu, pizkat gorago jarriko diogu, gravitate zentroa eta bardela eta hau berdin zaigu hortik gutxo graberatuko da eta jarriko diogu hau dira hipermega hundiak hau dira, vale. Ezko da bestialitate bat. Bueno, hor ondo geratzen da, ez dago txarto, Zuentzia zera oso txarto geratzen. Nahiko ondo. Hau buena da. Hostia, ba, listo. Perfecto, baitu. Baina hau adibidez hipermega garestia da. Vale? Gusten duzun ez nora 50.000 milatik 3.000 ia 4.000 heltzen garen. Iaia, lastotxaperi iaia markatzen dizute mezu bat spam bezala. Ba, egin euskal espaziontzi bat horretan nabil. Bueno, horretan nabil. Hori da, helbura goza da, itxen, ez bazarete fijatzen, hemendik ez dago logorik. Behitu, han atxan ikusten da. Nagusi jaunaren nahiak bete behar dira hemen. Beti. Partnerra nagusi jaunaren. Por cierto, partnerra dela eta darama dela piloa denbora bideo bat igo gabe kanalean, eta harrigarria da nola gutxi gora bera mantentzen den bideo horik igo bai nola gutxi gora bera mantendu izan den nire bizita kantitatea eta bar. Bitxi egin zaite, bat batean zatu nezan ikusi dudanean ezer egin gabe partnerra ordainduko dudala hilabete honetan be txikle bat. Ja, txikle bat baino pizkat gehiago, ja. Fraike pillo harritzen nau. Vale. Kontu zilera zaite baita ere, ez gizte asko masa zentroa, bale? Horrelako nabeina hunditan, zehatu bizkat erdigunean izaten, beti masa zentroa. Edo masa erdigunea hobetu esan da. Bestela gertatuko zeizuena da, nabea, hemendik igoko da, abiadoratzen denean nagosiko da tolestan, eta azken egingo duela, plop, pikutara. Vale,
Zer gehiago, jarriko digu hemen bada espada goen kasuetan, hau handiegiak dira, ezta? Bai, bale. Hauek handiegiak dira, bai. Haien tamainakoak dira, ez hau txikiegiak, hauek. Ez, jarriko digu hau, eta jarriko digu hauek. Eta orain jarriko diogu aerodinamikoki ondo geratzeko hauek. Eta orain ingo duguna da, hau guztia, kaka potrora ez joateko hauek jarri, bale? Hauek dira atentzio kableak azken finean. Niko goak ditut, duela gutxi hauen tipo hauen, bueno, duela gutxi, duela ja desmoratzo bat, tipo hauen zera. Bueno, Kerbal Space Programko egileak ez daki zenprez erosi zuen, teorian berdin mantenduko dira, teorian berdin mantenduko dira, hangarra euskeraz atze darama? Orain hor, duda daukat. A ver, Babiloneko itzultzea ez naiz esko fidatzen, baina, bueno, no fue encontrada, ja. Igual ez da, igual Susanan... Ja, hangar bat zeuden badakit. Bueno, hangarra jarriko diot, atxerekin eta... Iriarriko hangarra, bale. Horren, orain dator revisioa, dengo askatu, hauekin joan behar da aldi berera, bestela pikutara joango segudana. Gero askatzen dira hauek, agetatzen da erdikoa, askatzen da hau, askatzen dengo esteitza. Hau, bueno, hau ja espaxango denan kendo aldi bidali dezakau pikutara nahi badugu, baina izango litzateke hau askatzea eta latuko litzateke hau. Hau heltzen bada, primeran, ez bada heltzen ez da ezer gertatzen. Honekin, printzipioz teoria, zeren izan beharko genuke. Orduan, hau frogatuta, guazen ja, karga dezala eta guazen ilargira. Hemen hasi zen G espaziaren historia. Hemendik 5-6 mendetara kontatuko duten historia horiek, bale? Bera, aititeren, ziko da historiak esaten, kontatzen ez, nola pionero bat, bale? Gimenontziko pionero bat, nola zizen satelite bat jartzen hor lurran, eta eskenean espazioa berenatu zuen, G-eren izenean, ba hemen hasi zen, Kerbal Space Programean hasi zen. Badirudi, gaua dekogula gaurkoan, bale? Hor dekogut rekurtsoak, badirudi gaua dekogula, azteko, ez da, nun dekogu. Hor gaude, bai, ia, bai, gauan sartu berri gainera. Zbana biltzartu, gauan justo orain txertan sartu gara. Suerte, espazioan ez dagoera segun ez gaua, esaten denez. Bale, orduan, hau, kaina emango diogu, pizkatu lan, azteko. Bale, oso ondo, ze ondo gustatzen zein, hain ondo horrekatu joaten direnean. Zein ondo. Ea honekin lortzen dugun gutxi gora bera, gutxenez orbitan edo ilargitik hurbil jartzea. Hori izango litzateke, bikaina honekin egiteko. Bestearekin honan egiten dugu pizkat orbitan jartzea eta hasierako aproximazioak. Vale, kontuz matz abiadurarekin. Hor soinua apurtzen. Nahiko abiadura asko lortzen gabilz, hori ona, oso ondo. Bai, atmosferaren atal txarrena zeharkatu dugu, azirakoa. Hau. Zerga bizkat gasolina urresten. Nola baitean. Bale, ilargia nun dau, guztiontara. Bale, zuzen, praktikoki, atera behar gara. Bale. Ba, igual kain emango diogu eta bizkat azten denean apoapsisa igotzen. Bale, bai, atmosferatik praktikoki atera egin gara. Gustoko daukat
Bueno, rendimentu lan bikaina egin diote, zuek ez duzu ikusten, baina ben goian daukat Steamek, gehitu dio aukera bat dela FPS kantitateak ikusteko, eta orain txartan, 60 FPS-etara doakit. Eta benetan lehen ez eitzera dela gertatzen, Ben, bueno, mapa aldatu dana, pizkat jauzi egin dira, baina hau lehen ez eitzera gertatzen. Azerako stage honetan egonen eta bar, nahiko txarto samar joaten zit, edo gutxen ez niri, ez txarto, baina FPS eskaz. Jokoa beti denik oso ondo joan egin da. Begiratu, ez dut jebian, loko ingunean edo hortik dagoela nahiko merke. Nahiko merke zazpi sortz euro eta nahiko joko komplikatua eta bikaina da. Benetan dinotzuet, oso benetan, oso serio. Vale. Noguna da, hau. Pop! Pop! Ole, ze polita. Ja atmosferatik kanpo gaude, beraz, ez duku arazorik. Eta añadir maniobra. Eta gure helburua da ilargiraino joatea. Peskat komplikatua da, bale? Nik nahi kotxo. Hortxe. 2000 erre behar dugu, bale. Ze ondo doan. Ze ondo doan, naia, bale, 7 minutu. Dudak arazoa jokonekin, galdetu lasai. Bale. Ez naiz hemen astrofizikoa ez horrelakoi, baina pizkat bai kontrolatzen dudala. Ja, denbora asko darma jokonetara jolazten. Denbora asko zer nahi duanean, Steamen erosi nuenean ja 100 edo 100 piko ordu sortutan dituen, bale? Erosi nuen, Steamen erosi nuen, atera zanean asteroideen asteroideak gaitu zituztenean eta bar. Erosi nuen presio erdira, 20 eurotara. Garai horretan, 50 zegoen. Gaur egun ustu, 55 eurotara dagoela, bale? Bueno, erosi nuen erako. Nola irazten da? Bueno, orain erantzungo dizut, bale? Orain esango dizut nola irazten den dirua. Erosi nuen erako, ja nituen 200 ordu sartuta edo, 200 ordu, eta bigar batxillergoan nengoen. Nik joaten nintzen, koratzen dut, joaten nintzela, zera. Audiovisualetako klasetar tematen dituen karbalean solasten. Así de simple. Nora debazten da dirua, joko netan. Bueno, gaudenean zentroan, dago eraikintxo bat, dela misioak hartzeko, bale? Misioiek ematen dizute dirua, eta ematen dizute bate fama, misio behagoak ematen dizkizutela gerota fama gehiagorekin, eta ematen dizute baita ere zientziaz. Ez asko, baina, bueno, zientzia pizkat be ematen dute. Gasolina. Gasolina eskaz gabilz. Vale, ondo. Horrun, horrein gauza da, apausizera joatea. Horrun, figatzen bazari nik hemen daukat pare bat misio, nik hauek engo bat dituzke misioak diru bat emango irakteke. Emango lukete. Diru bat, fama bat, eta abar, eta bar. Vale. Horrun, horrein dekogu. Txuko dugu lan, egia esan da. Ez gaztauteko ez energia, ez gasolina, gero ja kokatuko gara ondo. Ze polita den kerbale ez da. Bueno, bagur kerbaleri. Eta kaizo
ilargiari. Geratzen segunda da hau. Egia da. Baina gaude beste sateliteekin konektatzen, pizkanaka. Horren da orduan RCS-ak eta automatikoa makina pizteko, jartuko gara retloga doan, bale? Periapsisan gaudenez, periapsisa da puntu altuena beti, gogoratu. Ez, periapsisa bekoa, bueno, puntu basuena, barkatu. Orduan, egingo duguna da, retrogradoan R, guk orbita egiteko hemen. Gaina nahiko ondo goaz orokorrean, estazioa dela eta ziko gara hori erretzen. Ez dakit jarri diodan motore oso potente bat dekogun gasolin kantitateara entzako. Baina, bueno, zeko dugu. Horrein arazo izango da, gure periapsisa nahiko puntu txarrean geratzen dara, bale? Geratuko da puntu batetan nun ziurazki ez dugu izango komunikabidea Kerbinekin. Goratu robot bat garera eta robotak behar dutena da komunikabidea beti Kerbinekin. Bale, horretarako sateliteak eta moitea guztiak. Flipantea da, hemen sateliteak ditu dalako eta ez dute egiten komunikazioa lehenik eta bain satelitarekin. Eta gero Kerbalekin. No, pake? Osa, nik egin dezaket mendikona, eta mendikona. Pake? Ahora estamos a hacer como primer rebote. Trayecto. Hola. Eta hau zeiton irutzen, nik hemen satelite bat dauka eta bueno, hemendik ona ez dakit oso ondo komunikatuko den, baina bueno. En fin. Duen honen movida da orain, guk hemen seinale izan arte, Batu monopropelena bez, ez dukula beste munduko ezer. Ez dukula monopropelena, hor adibidez. Nahiko ondo doa. Nahi beharko duguna da. Pizkat trajektoria hau zuzendu. Baina egingo dugu. Vale, ahí es. Orduan, hemen. Establecer como objetivo. Bueno, hemen egingo duguna daitzen da rendezvous. Berrikusi. Ez? Aurkitu, topatu. Rendezvous frantzeseko esan nahi bat da, esan nahi dura, bueno, topatu, ez? Nola egiten da hau, zaudenean, toki batetan, orbita batetan, dekosunean, gravitate bat eraten dizula toki batera, zuzat orbita estazionario batetan, vale? Egokia, ondo, ez da ezer gertatzen. Kokatu batu bezala beste, dezala nolabaiteko alfilertxo bat, espazioan, orbitatzen ilargiak aso honetan, ilargia ez da arriskutsua, bale, diaz, Kerbin arriskutsuago izan daiteke orbita, bueno, atmosfera dira eta, baina, bueno, bale, alfilertxo bat zala, beste alfiler bat batekin batu behar zara, eta daramazue edo zuen abiadura ezberdintasuna zurea eta zure helburuaren adira 812 metro segunduko, bale? Hau da, orbitan zaude 433 metro segunduko orbita batetan. Nola demontre lortzen da hori? Bueno, pazientzia eta izerdi asko botaten, bale? Orduan, ikusten duzunez hemen periapsis hau txikito egin zaigu, dago nahiko sartuta, konparatuta gure helburuaren periapsisarekin, eta hemen pizkat konparatuta daude, normala da, eta haien nodoa, helburuaren nodoa pizkat gehiegi igota dago gurearekin konparatuta. Bueno, orduan, zein dugu lehenik eta behin betuko du maniobra eta nodo hau
aldatuko dugu pizka bat antzekoa edo berdin izatera. Izan behar dena, noski, zerokoa. Bueno, gutxi gara bera, hortik. Vale, eta orain lortu behar duguna da, orduan, hau pizka bat prezia berdintzea. Ja aprotxatuko dugu. Hortxe, gutxi gara bera. Hor, hau ondo lortzen badugu egita, gure anguloa, bale? Orain txertan gaude, ilargiaren anguloa dago horizontalen eta gaude vertikalean, imaginatu, bale? Orduan, horrekin egingo duguna, baina horrekin dikin da, gure anguloa, gure helburuaren anguloarekin paralelo jartzea, gutxi gora bera, vale? Hemen ez dago zientzia exactu bat, eta gure periapsisa antzekoa izatea. Edo periapsisa edo apoapsisa antzekoak izan behar dira. Bata, izan behar da, beste baino txika handiagoa eta este antzekoa. Zergatik, bata beste baino harinago joateko. Beti. Beti. Orduan, ai, nire bizkarra, joango gara, maniobra. Badago bi mapen fusioa eta hori prest. Ah, egia da, Total War Warhammerrekoa. Astuta neukan, eskerrik asko gauen frogatuko dut. DLSA da, doainik da DLSA, porque teoria no ez dut DLSA bezala aterako zutela, baina suposatzen dut doainik dala. Suposatzen dut. Astuta neukan, torri nahi, goizan pentsatu egin dut eta gero joan egin zait burutik. Torri nahi kerbalarekin buruan, ez dakiz zergatik, espaldi ez duguna jolazten kerbala eta hor neukan mogruan sartuta, baina joko oso polita da. Nire ikuspututik gutxienez. Eta astu egin zait guztiz Total Warrekoa. Eta gauean frogatzen dudan, gure nahi baduzu lagun frogat dezakegu batera. Gure nahi baduzu. Hor, aukera. Aktualizazio bada, vale, orduan primera. Orduan gero estime jarriko diot eta listo. Bera bakarrik aktualizatuko dago. Vale, 20 minutu, bueno, kaina emango diogu, onarte. Denboran saltoa. Warp! Slash. Vale, bago de ia. Eta, eta mar segundu, bueno. Ez dugu behar denbora asko hau zuzentzeko. Ia esan da, nahiko gutxi. Bai, primeran. Ba, gero gauean frogatuko dugu pizkatxoa nahi gure nahi. Baden izposetzen dut behar lan nahi egitea tokatuko zaidan ez, beraz pizkat afalostean eta bar, amabietar arte edo. Vale, primeran. Nahiko ondo gratu zaigu hau, Nahiko txukun. Vale, nik usten duzunez gure periapsisa, beraren periapsisaren antzekoa da eta apoapsisa pizkat handiaga. Orduan, zer egin behar dugu orain? Orain behar duguna da, hauetako puntuak batzea. Vale, ikusten duzunez mendeko bat eta ben bestea. Beraz, gutxe gara puntu berberan daudenean, joten zaidala, gutxe gara puntu berber batetan daudenean, ingo guna da, maniobra pare bat, zuzentzeko, eta urbilago egoteko. Nun dago orain? Beitu, adibidez, hemen. Hemen nahiko urbil daude, beraz, joango gara ona, biztuko dugu hau, eta hemen egingo diogu añadir maniobra. Eta sensibleki egingo diogu. Ez, honekin luzatu egiten. Beraz, hau izango da koska. Koska bai, egokia... Igual hemen egin beharrean... Hemendik eginda? Hemendik joaten gara pikutara. Vale, hemen hasiko daia tentsioa, vale? Maniobra honetatik aurrera hasiko da tentsioa. Egin beharko duguna izango da, gutxi gora bera, urbil jarri, abiadura moztu, apuntatu helburura, eta kailemon urbilago egoteko, vale?
Komplikatua da, posible, komplikatua eta tentsio asko jartzeko. Suertez, ez gaude lurran, ez gaude kerbinen, ilargian gaude, hori abantai bat ba, ez da gugulako atmosfera bat gure kontra egiten, bale? Baina, bueno, 50 minutu, 40 minutuz. Bale, ona saltua. 50 metro segunduko aldaketa, ez da asko. Ez da asko. F9 gordetzeko, guardado rapido, garrantzitsua, beti. Hori ikasi. Baina hori ikasi a fuego, F9 gorde eta F5 mantenduz karga. Vale, primero orduan egingo duen orain retrogadora jo. Bueno, egia esan izango litzateke retrogado helbururena, vale? Izango litzateke hau. Espanabil txarto. Vale, baina egin nahi duguna da gure objetiboki abiadura kendu. Osea, izatea, joatea, orain txartan, bai gure helburua paralelo. Vale, honekin lortuko duguna, maniobra pare batetan, da gure abiadura eta gure orbita mantentza. Orduan, orain guaz, ona ustuta udala. Eta irureun eskaz gatzen zezkigu, ojito. Progrado, objetibo hau da, joño. Erratu genaiz, barkatu. Vale, objetibora goaz, objetibora puntagu egiten dugu. Eta, kaina bizkat ematen diogu. Nahi guztien duzen ez nora, zuzentzen dan, bera bakarrik. Eta dugu da puntuat, hori guztien duzuen, nola, hau, gesten duan. Eta hortik gutxo gara, bera. Orduan, orain joango gara. Onarte adibidez. Bale, nahiko urbil gaude. Ondo. Urbiltzen goaz, bizkanaka. Trengo duguna da hau zuzen du, apuntatuko dugu kontrakora. Abiadura berriz akatu. Edo retrogrado nobeto akatuko dugu abiadura. Vale. Distancia 11 mila, 11 kilometro, vale. Guazen ondo apuntatzera berriz. Vale. Hongo da retrogradora. Neko urbil bukatuko dugulako. Neko abiadura kaina eman diogulako. Vale. Eta hendik segundu batzuetara berbera errepikatuko dugu. Gure abiadura mosteko, txikitzeko. Vale, ez larritu, nahiko komplikatoa dira maniobra hauek, vale?
Bugatu egin zait. Ahí va la órdiga. Ah, este kogu señala. Ahí va la órdiga. Ahí va la órdiga, ese fail. Stationetas konturatu. Bueno, pizkat banatuko gara. Putada hutsa da, baina, bueno. Ez da asko bez izango. Ze putada. Jargi koitadu, Haude jargia daukan arazo txarrena. Eta horrein banatzen gode berriz. Boa, gota 2 kilometro, dio. Itzuli señala. Ja, abaitu, ja. Itzuli egin da. Hau kriston putada izan da. Vale. Bizkata aurrerago, argiago egoteko. Kateko dugu gure abiadurak, orain 3 kilometrotara gaudela. Gutxi gora bera. Vale. Orain teorian bizualki ikusi beharko genuke gure helburua, teorian, ez dakit non. Baina, bueno, ez da inbeste, jode, tarte. Vale. Tienes logrado ahora apuntado. Trengetos onarte, adibidez. Adibidez. Torain etorriko da gauzarik txarrena. Nire ikuspuntutik txarrena, baina. Vale, espero un metrotara gaude, ondo. Horretatik primeran. Guasona. Controlar desde aquí. Taren gure helburua dago. Ez dut ez da ikusten. Una hueta. Gauza kristona handia da, ez ikusteko. Habituan dago, Jesus. Vale. Basiko gara, teorian, esman eltzartau zen holan eta holan. Bai. Vale, hori da. Espada. Teorian, horrentxe bertan urbiltzen gaude.
Jo, joten zaigula. Vale, ondo. Venga, paratu. Horrelako abiadurekin kontuz, benetan. Vale. Ondo doa gauza. Vale. Ez eskuma eskerra, beraz, bera, bau gora. Ondo doa gauza. Nahiko ondo doa gauza. Vale. Orain hemen dator zaiena. Orain bai datorrera zaiena. Vale. Dator zaiena. Vale, saiatuko gara. Bueno, biak dantxeko parecido. Epa. Sos. Urakatu. Vale, hori da. Vale, ondo. Vale, orduan, orain. Vale. Hortxe nahiko ondo doa. Ez dakit. Bera pizka bat behar bada. Baina orokorrean nahiko ondo doa. Atxera pizkatxo bat. Eta honegatik dator komplikatua dana. Vale, badirudi ondo zoazelako, baina zoaz ondo. Mierda, kaka.
Men, kriston konzentlazioa daukat oraintxe bertan hemen, Vale, hor. Liatu egin dugu. Eta horren bai egin dugula. A ver. Kriston komplikatu dago. Buah, monopropilenoa gastatu egin dugu praktikoki, tíos. Cago en la hostia. Vale. Orain bai egin du da. Cago en dioro. Orain bai dauka dela txarto, tío. Gastatu egin du monopropileno guztia. Cago en dioro. Hau da benetan jokonetako komplikatuena. F-bost. Horren bai liatu egin dudala. Cago en dioro. Zen F-bost, F-bederatzi... Pues na, bertan bera utxeko du gorko misioa. Daramagu gutxi gora bera... Ordu bete da horrelako zehozer? Bai, ordu bete. Pizkat... Maior nume... Ostia, lau. Eskerrik asko denoi, benetan. Sin más, hau errepikatu behar dut. Kriston tentsioa da hau, kriston komplikatua da koitadu hau. Revertir vuelo... Ensamblaje de vehículos. Alanda ere egingo dizkiot aldaketa pareren bat ziurazki. Ez dakit esatukin nola, porque nahiko ondo dago presioaz nabea. Baina igual aldatu ezaketa auken dut, hau epam eta bestea jarrita. Hemen gasolin pizkat gehiago lortzeko. Horrelako pizkat, eta ez da asko zere gazteago, pizkat txarto geratzen da hemengo movida hauek. Orain konpontzen dugu. Opa. Vale, eta holan pizkat gasolina estaleko gu, eta ez da asko zere gehiago igotzen. Eta izango letzatek orduan bai, zurazki jargira emango diguna. Arazoa da hemen, monopropelono gutxi egiteko. Egin ditzakegu bi gauza, hemen monopropelono bat jarri hasierarako atal guzti hau askatzen dugunera arte, eta gero jadeko guau erreserba bezala. Honek ematen digu hau, monopropelono ez da bikaina. Jarri diezaiokegu. Jarri aldio. Erratu naiz tekla, joño. Eta gutxi gora bera izango da nabea. Ikusi duzu gutxi gora bera nolgetan den jende bu bat, ez zait ondo atela. Azkenengo atal horretan nik kriston txarra naiz, ez naiz bat ere ondo orientatzen. Kriston komplikatua da. Adidez teklatuan erabiltzen neukan, oraintxe bertan, egoera horretan neukan. Eskumara sana gora egiten zuen, eskerrera sana bera egiten zuen, aurrera sana eskumara egiten zuen, eta orduan hor kriston arazoa da. Behin hori ondo kokatuta burua, porque claro, hasi barza pentsatzen, eskumara ematen badio nora eramaten dit. Ara, ona, eta gainera aurrean nahiko bamboleo egiten dio. Horretarako jarriar diogu hauetako baten bat.
zuzentzeko joan etorri hori. Txikia da, hau. Vale, oso ondo bat lobute. Oso inteligentea zala batzutan. Holan. Eta hau. Ona. Eta primeran geratzen da. Primera. Ba, eta hau izango letxatik gutxi gora bera, eran mango diguna. Hemen gutxiko dut gutxi gora bera, vale? Ordu bete daramat. Piskat gehiago egin dezake, bueno, gauza pare bat egin behar ditut. 200.000 ez dago txarto. Bueno, ez dago txarto. Jogonetera primeran jolazten dutenek, ni baino praktika gehiago dutenek eta gauza hauek ondo egiten dakizkitenek. Hau egiten dute, hasi, con la chorra. Neu ez naiz ez da astrofizikoa, ez ingenieroa, eso ezer horrelakorik. Vale? Orduan, bueno, ba, hau hemendik. Gaurkoz, gaur hemendik, vale? Lagunok, espero guztok izan duzuela, guztok izan duzuela, bak izu zer egin, zaindu, eta horrengor arte, agur.